ongi etorriak, nik uste Donostiko oso toki esanguratsu batetara, Sarriegi plaza den bezalako batetara. Ez dakit ze ondorio atera dituzuen bakartxok esandakotik, nik bi bai atera ditut. Bat, Euskal Herriak estatus propioa izateko eskubidea daukala, bertako herritarrek erabegitako estatus propio izateko eskubidea daukala, eta bigarrena, Espainiar eta Frantziar legediak pare-parean izango ditugula, gaur egun ditugun bezala etorkizunan ere eskubide horri kontra egiteko. Eta bakartxok dioen moduan, arazoa oinarriero kultura demokratikoaren faltan datza. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak bertako ebazpenean argit nabaritzen da ze motatako kultura demokratikoa ero ze ulertze duten demokraziari buruz, eta konparaketa, beste munduko beste toki batzuetan egiten den irakurketa ere konparaketa egiteko ere balio dezake. Eta adibide soil bat jarrikoet. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak bere ebazpenean sujetu politikoa izatea ukatzen dio Kataluniari eta egin batean Euskal Herriari ere. Politikoki, erabakitze eskubidea existitzen duela aitortzen du, baina eskubide hori egikarikatzea ero errealitate bihurtzea Espainiar erakundei soilik egokitzen die. Espainian konstituzioa muga jarriz, eta ezagutzen dugun bezala, Espainiar konstituzioa kartzela bihurtuz. Hau da, erabakitze eskubidea bai, baina Espainiarrek soilik erabakitzen dutenean. Erresuma Batuak ordea onartzen du eskoziarrek bereien etorkizuna erabakitzeko eskubidea daukatela, eta jakin badakigu Eskoziak erreferenduna antolatu ahal izango duela datorren irailean askatasun guztiz. Espainiaren erantzuna, Erresuma Batuaren legedian barruan onartua dago eskoziarrek daukaten eskubide hori, baina Espainiar konstituzioak ez du hori jasotzen. Kanadako konstituzioak ere ez du jasotzen, Quebekoarrek erabakitzeko eskubidea daukatenik. Baina hala ere, jada bi alditan, 1980an eta 1985an, erreferendunak egin ahal izan zituzten. Eta are gehiago, 1988an, bertako Auzitegi Gorenak, jakinaren gainean egondare ikusita arazoa mai gainean zegoela, ebazpen bat gaia mai gainean jarri zuen, eta ebazpen bat atera zuen. Ebazpen horrek bi puntu zituen. Bata, Quebeci bere kabuz, unilateralki, independentzia aldarrikatzeko eskubidea ukatu zion. Baina, bigarren puntua, eta hori da garrantzitsuena, Quebekoarren gehiengoak independentzia prozesua irekitzeko borondatea adierazten bazuten, Kanadako gobernua negoziatzera behartzen zuen. Eta hori da, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak ez duena egin, eta sekula ez duena egingo, zen eta ez dauka Kanadako Auzitegiak daukan kultura ero oinarri demokratiko bera. Hau da, legedian agertu ezarren, legitimotasun demokratikoa onartzea, eta legitimotasun demokratiko horri bide ematea. Zen hor dago gakoa. Hori da, ez Espainiak eta ez Frantziak sekula onartu ez dutena egingo. Hau da, legitimotasun demokratikoaren eta legalitatearen arteko talka ematen denean, hau da, herrien erabaki askearen eta egungo egitura juridikoen arteko talka ematen denean, nahi eta nahi ez, azkenean lehendabizikoak, herriek eta bereien eskubide demokratikoak irabaziko dutela. Eta hildo hori da guk jorratu behar duguna, hor daukagu guk egiteko lana, hor daukagu jorratu beharreko euskal bidea. Euskal Herriko eremu desberdinetan, eremu administratibo desberdinetan, gehiengoa gure ganatzea, legitimotasun demokratiko hori irabazteko. Iparraldean, Nafarroan, eta hemen bertan ere, muga bakarra, Euskal Herriko biztanleriaren erabakia izango delarik, ez besterik. Eta nik uste horretan gabiltzala, hiru eremu desberdinetan. Iparraldean, gaur bertan, bertako udal hauteskundeen bigarren itzulia daukate, eta beraz oraindik ez daukagu ze emaitza izango dian behin betikoak, baina esan behar duguna da, bertan Ezkerreko Abertzaleon estrategiaren ondorioz,
lehenengoko itzulian eman ziren boskak, orain dela 5 urte eman zirenaren bikoitzak izan direla. Eta nik uste dut hori nabarmantzekoa dela eta bidea egiten ari gehala ziurtatzeko modukoa. Nafarroako egoerari zer esan? Nafar gizartean nik uste dut egunero ikusten dugula aldaketa sakoneko, aldaketa eskatzen ari direla, egunero eta benetako aldaketa eskatzen ari direla, PSNek eta UPNek etengabe jarriko dituzten eragozpenen gainetik. Eta ziurtasun osoz aldaketa hori emango dela, eta argi dagoena da, hamarkadetan irauduen erregimenak bukaera izango duela, eta datorren udal eta foru hauteskundeetan, datorren urtean izango ditugun foru eta udal hauteskundeetan, zalantzarik gabe, Nafarroko aldaketa emango dela ikusiko dugula. Eta bertara bagatoz, eremu administratibo honetara, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba batzen dituen eremu honetara, hemen zer tokatu zaigu egitea, hemen ere bide luzea daukagu. Gehiagoan desberdinak izango dira, baina oraindik bide luzea tokatzen zaigu egitea, eta horretarako, aste honetan bertan, Gasteizko Legebiltzarrean estatus berrianen ponentzia eratu da. Aprobetxatuko dugun beste tresna bat, zalantzarik gabe, baina ez bakarra. Zen eta hemen ere kontziente izan behar gara, erakundetako bidea aprobetxatu behar dela, baina beste batzuekin osatu beharreko bidea izan behar dela, Euskal bidearen zati bat, baina zalantzarik gabe ez bakarra eta ez da erabakigarriena. Ponentzia hau izatez, gainera ez da barria, 2003an osatu zen beste baten, ero errepikapena, ero osaketa litzateke, eta nik uste denok onartu behar dugula, zerbaiterako balio behar badu izan beharko dela, bertan egin zian akatzak ez errepikatzeko, eta bertatik ikasteko. Prozesuarek izan zuen ezaugarri nagusiena, erakundetatik bideratua izan zela da, soilik erakundetatik bideratua izan zela da, eta erakundetako bideak, oztopoak aurkitu zituztenean, herria izan zela faltan botasena, herriak ez zuelako apustura propio bezala ikusten, eta hori izan zen apustuaren bide uren ibilbide osoa. Momentu horretan bukatu zen, kitxo. Eta etorkizunean ere egoera berdinan egon gaitezke. Gauzak beste modu batetara espaitu egiten, herriarekin batera espaitu egiten, ibilbidea hortxe bukatu daiteke, ze eta Madrilen daudenak, Parisen daudenak, erantzun berdina emango digute. Eta gainera onartu behar dugu, ponentziaren, lantaldearen hasiera ez dela bat ere erakargarria izan. Hor dauzkagu, PP eta PS betiko formuletan. Gehienez ere, gaur egun agortua dagoen marko estatutarioaren erreforma aldarrikatzen dute, eta muga bezala Espainiar legedia jarriz. Zer berririk, zeru azpian. Baina eta EAJ-arekin, beti bezala, bai, baina ez. Nahi dugu, baina ezin dugu. Batzuetan bai, estatuan ez. Betiko ambigotasuna. Hemen ere, ezer berririk, zeru azpian. Bere bozeramaile den, Joseba Egibarrek erabakitze eskubidea eta bera lortzeko behar diren gehiengo demokratikoak aldarrikatzen dituen bitartean, momentu berean, EAJak eta PSek ponentziaren sorrera adosten dute. Ponentziaren sorrera nun helburua estatutuaren eguneratzea izango litzateke eta erabakitzeko eskubidea alboratzen da. Eta aste honetan bertan, Jaurlaritzako bozeramaile den Josu Erkorekak aldarrikapen nazionalak egungo markoan defendatu daitezkeela adierazi du. Jakin dakienean marko honek erabakitze eskubidea ukatzen duela eta jendartearen gehiengoari bizkarra ematen diola. Oker dagoela, tokatzen zaigu esatea EAJari berriz ere. Aldarrikatzen dituzten gehiengo demokratiko horiek ezin dira osatu herri bezala ukatzen gaituztenekin. Aldarrikatzen dituzten gehiengo demokratiko horiek ezin dira ukatu gure eskubideak ukatzen dizkigutenekin. Ezin dira osatu demokratak ez direnekin. Eta egungo markoaren defentsan hori ere argi izan behar dugu. Egungo markoaren defentsak sekula ez du izango Euskal Herria garaile. Gehienbe noizbait eman daiteke enpatean berdinketan gaudela, baina bukaeran beti galtzaile irtango gara.
Hori dela eta dei zuzena egiten diogu EAJ-ari anbigotasun kalkulatu hori atzean utzi dezan eta legebiltzarrean erabakitze eskubidearen defentsan Euskal Herria Bildurekin bat egin dezan. Elkarrekin gehiengoa osatzen dugu eta erkidego honetako erakundeak erabakitzeko eskubidearen zerbitzura jarri ditzakegu, jarri behar ditugu. Euskal gizartearekin batera egin beharreko bidean ezinbestekoa delako. Hacemos un llamamiento al PNV para que rompa su calculada ambigüedad y unamos nuestros votos en la Cámara de Gasteiz en defensa del derecho de decidir. Juntos constituimos la mayoría y podemos poner las instituciones, debemos poner las instituciones de esta comunidad al servicio del derecho a decidir conjuntamente con el camino que debemos desarrollar con la sociedad vasca. Herriak dauka hitza eta erabakia. Hori izango da gure herriaren eskubideak lortzeko onartuko dugun muga bakarra. Besterik ez. Eskerrik asko eta gora Euskal Herria askatuta.